taldi berian jarraitu behar dugu itzeiten, bale? Neharrikin barik, Neharrikin barik. Neharrikin gabe, espero jet. Beta horrekoa jarriko eskiat igual, ez da? Buseokoak, zuek, adibidez, eskafran da, guain esan dezuela, buseoko beta horrekoana. Nondik ganatea zuen hitzoriz? Nolatan jarri diozuela izen hori taldiai? Nire kasuan, nahi neman, itxasuaz, relazio hori mantentzen jarraitzu, baina era berian, beste iruditeri bat euki, igual pixkat urazpiku hau edo. Digamos, igual itxasontzizi pasagarila, urazpira edo, ez? Eta horrek suposatzen da ben, imaginario bat, estetika bat, eta, hortik tiratu nahi neban pizkatxu. Eta pentsatean eskafandra, esaten zaila da. Bai, eskafranda, eskafrandi, bai, errenun jarri neolakotan kostatzen, eskafandra, dra bukaeran. Bai. Eskatalde bat, etxea pentsaten hau ginen, izen horreaz baina azkenean. Nik uste, bai, letra aldetik eta igual, ilunao da kontzeptua, igual makonak enetzen zen. Bai, makonak igual zan gehiago, ez da ipaslan esan, zuzen hau, igual festara bideratu eta bai, eta hone, beste estilo, beste rollo batera doia, pixkate igual introspektiua, iuntxua, eta pixkat hortik, bai. Eta zezan bian izuen, zuek, urpekaritzako gaguzak egiten dituzue, urazpian asko bizte zeate, edo... Bueno, noixian behin, baina ez gara espertuak, Ez gara espertuak. Keia saltzen gatoz. Eta, baina indezu buseo noiz bait, edo arrantza urpeko arrantza, edo... Nik inoiz bez. Zuk ez? Nik zeo zerren baina nahi xamen esperto betiko bautizu izaten dana. Vale, bautizo, anik hori indazekate bai. Bautizo hori nirean, bai, bi aldiz indazekat. Bat inun Katalunian, eta beste bat Mexikon, bai. Oporretan da bakizu, bakizu putetzen, bai. Lehen aldia bautizo. Bai, bautizo bat iten dezu. Bombonarekin lehen aldia. Bombonakin, da bakarrik jertzea 8 bat metro, eta beti gidari batekin, eta bai. Dana egote edo nahikua, edo txikinau edo... Dana txikitu, bai. Truko bat emango jatondo beto txikituko. Inberdekenak, pesikila etieten bezala, azteken nian borobiltxo bat iten deko horrela, eta txiki, bale? Oire kontu, eta horrei zuku atea, betu, hemen daka, sumerua. Atea zukua, erriti moztu, hau kenduko jaten mendikan, eta haure bai paretik fuera. Eta abestiak adibidez, abestiak lehenu entzun deuna, beste irurakin eta gainuntze guztikin lotura dakae, edo guztiz desberdinak dira. Estilua, bai. Musika aldetik, bai, letra aldetik, igual tonua esan duguna hori, dira pizkat iluna o ez da, introspektibo, barrura begira, pizkat alde hori atara osula gaizoan ikuste nik perzibidu gotena behintzat. Bai, letra aldetik seinutxoak eta elkarren artean, batzuk igual zuzena bat ira, bestiak igual metaforikoak edo, baina nik uste badago horre ari bat edo esan dugu, ez? Amarra bestizetan badago ari bat. Eta ze izaten da, beti zeo zerre indikatzeko, edo amodioskua, danetik antopatuko dugu, edo... Ba, nik uste dut danetik eta hola, ez? Osa, egitza da realidaten bizi gaila, eta nahi dugu erabili bai eskafandra, ez da izan esan. Realidade hobetzeko, salatzeko, bai barrura begira eta bai kanpora begira. Musikeru hori da, kaso zuek zuen letrai jartzen zuen, zuen kutxo jartzen zuen, baina bakutxakero bere bidia topatzeik hori entzuten, ez da? Piskat identifikatua sentitzeko, ez da ginoa juteko, edo... Bai, nik hor baukat kontra esan bat, gustatzen jat bebai, ez da hitz, entzulien gan iztia bebai interpretazio... Igual zozen nahi dozu erakutzi, baina baiek beste erabat hartzen du igual. Baina gero nik uste dut bebai garrantzitsu dala momentu batzuetan, zuzena izatia. Argita garbi esan. Zuzen esan, eta ese hotia inungo tarterik dudarako. Ados. Bueno, hor guain, elkartu, hoi barroa, zukuare bai barroa, eta olilua eta gatza ere bai. Hemen, olilua, gatza... Barrura? Bai, dena barrura. Dena barrua sartuko deu, olillo eta gatxa jarriko deu. Bueno, eta hor, adibidez, kolaborazioak eta izan dira, gaur egun artistak asko kolaboratzen dezuela, bai batzukin, bestiakin, ez dakit... Bai, lehengo singela atara genduna Gernikako Mikosis taldeko Karlak... Ikatxu gundu bagola, venga, baietakit. Eta hori, ustot hori dala bakarra, ez? Momentuz, bai, Karla Mikosis taldeko basujol eta bezlaresak parte kolaboraban. Eta, bueno, momentuz... aditzera emone zinon beste kolaborazio batu bada osbidian. Sekretu. Eta kontzertu aldetikan, hain berriak izan da,
zeo lotu ezue, zatik anestik errexea izan ber gaur egun gaina inbeste musikoran, beste talde eta zeo lotzia, ez da? Bai, eskaintza zabala dago, ez? Euskal Herrian, da... Hori oso ona da, baina, talde hasibarri batentzat egia dago, bueno. A ber, zela nazten garin. Gure ideia da, udan kontzertu gutxi batzuk egitea arrankateko, eta talde bizimodua eta eitzeko bai. Ze honart, igual batez bebizok ibili gara, eta jaz hasi gara bizkaten saioak eta hori dana, baina udan pare bat kontzertu daukauz momentuz lotuta, gainak 14 mendabian, eta ustaiak bi Amoroton. Eta gero gehiago egongo dira, eta sarietan eta adibasa hoze horre ipiniko gu. Bekain sarietan nola topatuko dugu? @eskafandra Instagrama daukau, eta listo. Instagrama daukau, gero YouTubeen bideoak, eta momentu zolangoz mugitzen asuntua. Gutxinaka eta... Txuri eta txarra eta ondo zanpatuz, ez da? Bai, daiago guaz pixkatxu bat asaleratzeko zuzenian isilpeko lan guzti hori bai, eta gogotzu. Karo, zeatik alnabertakoi urte bete guala nian. Bestia guen azituken saiatzen, baina ikaspaldetik dazkak idatzita, ez da? Idea buruan, bai. Ja, atarateko gogoa, ez da. Bai. Batzuk. Eta, lehendabiziko kontzertu esan dizue, 14an? Bai, mendabian. Bueno, lehendabiziko kontzertua... Gaur. Premisian. Eta, kontzertu hortako, bueno, oituta zaudetezuek golta gainean igotzen, baino talde berria, kantu berria, diska berria, txitxarek dantzan garriko ituko horrez, da? Beti, naiz eta urtiak ere ibili estenario ganean, ni behintzat beti daukat azken momentuko nervizo hori, da uste otona bebadala, laguntzotu erneoten da serizo hartzen, momentua. Igual goiza, baina iristen azte, ordua etortzen azte, eta nia. Gero gehiago gozatzen da, ez nervio punto hori da, gero bukatzen zu da. Nik uste kasu honetan pixkataratago doa dila, ez? Azkarin talde barreza, zelan erantzungo jentiak, zer espero, zu burun dagoazun espektatibak, gero realiadize topako zuen, eta bon. Seguru ondo, nik seguru nitxo, gaina... Etxea teatro hasitako musikerua, oso esperientzia bagazue, eta entzun diatena entzun da, earki pasako kontzertua juteanak. Eta, geho, hori bai entzungo dugu premisian aurreka abestitxo bat, osea, que ja, barneratzen hasiko zaigu, barneratzen.